Kaixo, zer egiten ari zara? Irakurtzen, eta zertaz doa? Ba, orain ikanan ez dut irakurri dena. Lasai, kontatu momentu zirakurritakoa. Ba, liburua... Egun batean, Bruno eskudeletiko zabalai jeizten ari zen. Bede arreba eta beda, gudazoek deitu dituzte, notizia bat ezan behar diete. Berdinetik joan behar didera esaten diete, Bruno di ezaio ideia gustatu eta zerre joan da. Maleta prestatzen ahazten da, etxe berrira joateko behar duten gauza barruan sartudik. Trenera igotzen da, norantzkoa jakin gabe, eta abentura batean abiatzen da, bere etxea ezagutzeko eta beste hainbat gauz. Wow, nun gaude! Ezke liburuak magia dute, eta beste mundu batzuetara transportatzen digute.